Ez da udako hasiera ofiziala, baina bai udako lehen zita handia, eta uritan blai hasi zuen, erauntzi gogorrekin. Izan ere aurtengo udan, uztaila eta abuztuan, soilik sei egun zinez urdin garbi izan ditugu Iruñean, hiru Donostian eta bi Bilbon. Ondartzara joan, igerilekuan edo itsasoan bainatzea, ez da erraza izan. Si, pero peñizkola. Piztinetan egon naiz lanean, larraintzaren, eta hemen udari ez bazuen larraintzaren are gutxiago. Kristo notza pasatzen. Eki verano, zena no bidu verano aún, ya bez. Egia esan aski uda aldrebesa izan dugu, hoi baino egun estali eta euritxo gehiagorekin, hainbat fenomeno meteorologiko makurrekin. Urie, gehien bat urie eta utz. Uholdeak baztanen eta iparraldean, kazkabarre erauntzi gogorrak, Ablitas, Gasteiz eta Arabako hainbat herritan, eta haize bolada bortitzak, Erriberrin, kiroldegiko teiatua eramantzuen haizeak. Barnealdeak bizi izan du makurrena. Apika horregatik esan ohi da Nafarroan, Iruñak bi urtaro dituela, bi estazio. Dos estaciones, no? Invierno y la autobuses. Euskal Herria da eta holako eguraldiekin be bai pozi bizi gara. Gaur udako azken eguna udazkenekoa da, goibela, euritsua. Gaur gauean goizaldeko laurak eta 29 minutuan hasiko dugu urtaro berria, normalean goxo xamar izaten diren San Miguel eta San Martineko udatxikien zain.